Arratsaldeon, ongi etorri. Hitza badegu poesiaren zikloan bigarren eguna dugu. Eta gaur bi poeta, bi emakumezkoen poemak kontatuko dizkigute. Karmele Igartua zenarenak eta Tere Irastortzarenak. Terek orain dela gutxi eta orain badakit liburua, eta Karmele Igartuak 2010 urtean argitaratuko zuen itsaso kontra bat. Hortako, Tere Irastortza bea, edukiko dugu, Itziar Gomezek irakurriko ditu itsaso kontra bat Karmele Igartuaren liburua, musikoak Aitor Furundarena eta Iñaki Telleria, eta gero Izaskun Etxeberriaren argazkiarekin osatuko dute emanaldia. Bi ohar, lehenengoa txalotzeko garaia bukaera izango dela, jarraian egingo dugula, eta bigarrena mugikorrak mesedez itzaltzeko edo soinuak entzeko. Bestela, mila esker etortzeagatik eta beraiek nahi dutenean hasiko gea.
Badator, bete-bete, beste bapore bat onaino. Airean bozina baten ulua, iragartzen badatorrela arro. Egurrilun barnizatuak, oial zuri-zuriak, puntila finak, irribarreak eta eguzkia. Ustu dute bapore hau ere. Ustu, ezer gabe utzi, batzuetan indarrez, beste batzuetan sotilki, askotan konturatu orduko beranduegi. Ustu dute bapore hau ere, eta egindako bideetan, arrastoa utzi duelakoan, abiatu da barruetara isilik, eta arrastorik ez itzultzeko, kaioak haieneka. Perkusionistarentzako hitz batzuk. Jon Kas, osgabetutako kutxa batean sartu zen, zera dizitekeen jakiteko. Eta bihotzaren taupadak entzun zituen. Esan liteke, modu batean, Kasek bere amaren altzora bihurtu nahi zuela. Edo bere baitara agian. Zer entzuten dugu gure amaren baitan garenean? Baina zer entzuten dugu osgabetutako kutxa batean ez gaudenean? Edo entzute ote dugu ezer osgabetutako kutxa batean ez gaudenean? Egi esateko aurreko guztia beste modu honetara ere esan daiteke. Kasek osgabetutako kutxa behar izan omen zuen bihotzari entzuteko. Neronek ere hainbatetan, egungo musikaren perkusioa entzuten dudanean, pentsatzen dut. Zenbatetaraino ez ote duen gure gizarteak zarata behar, bihotzik ez entzuteko. Eta klas, eta klas. Arrautza bezalaxe puskatzen da gure hitza, mintza bakarrik geratzen da zintzilik abarrean. Gorringoa eta zuringoa berezi aurretik, zuringoa arrotzen hasi aurretik. Klas eta kas. Klas eta kas. Eta kas, kas, kas. Kas, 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 kas. Kas, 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 kas. Kas. Egiten du sardeskak plateraren aurka. Eta ontzia bularraren aurka kanporantz. Baina dariola egin ezin zuringo arrotuak. Ontzia bularraren kontra kanporantz. Zuri elurtu, aho gozagarri, isuri gabe. Ondo arrotuko bada, etengabe aritu behar da. Jo eta jo, jo eta jo. Arrautza zuringoa bezala artilezko koltsoiak egoaztuko badira. Arrautza zuringoa bezala otea, ganaduak jango badu. Arrautza zuringoa bezala oinetakoa, larrua bigunduko bada. Jo eta jo, josi eta josi, jo eta jo, ji eta ja. Horixe da erritmoa, arnasa, neurria, denbora. Poesiaz eta erritmoaz ari garenean, oinak aipatzen dira sarri. Oinekin neurtzen biden zen poesia, egia izango da ziurrenera, are gehiago, egia berdaderoa den zalantzarik ez dut. Baina ez egia bakarra. Oin horiek nire pentsurako
pasieran bizi ziren poetarenak ziren. Pasieran egin zezaketen jaun eta andreenak. Edo nahiago baduzue, zaldiei trostan erakutsi behar zietenenak. Entzunak izatea nahi zutenenak. Gaia emanda bizi zirenenak. Trakata, hiru errege. Dun bat adanba nahi zutenena, nahi dutenena. Zalaparta, zaramatika eta zalaparta. Eta kas, eta klas. Entzun nahi duenaren erritmoa nahi dut. Arnasarena, isilunearena, txalapartarena kasurako. Entzuten jartzen den txalapartari bikotearena. Txipli, txapla, plum. Uretan iztarretaraino bustita bada ere, lixi bajotzen jarraitzen dakienarena, Iluna barreraino. Txuntxunarena. Txistuaz bat, danbolinari eragiten dionarena. Txuntxun. Eta txakun, maite kultxun, ez gaitu nahin txuntxun. Eta klas, eta plis-plas. Baina ez txarori jo. Osgabetu dezagun kutsa hau. Lehergabetu dezagun oinazea. Asgabetu dezagun nekea. Gaitezen atz. Az gaitazen berriro. Atz, klas, anabaz. Gaur ez da giro, itxaso kontra honetan. Meduse jan dituzte gure lekuak, eta gu konturatu barik. Itxasoa bera ere engainatu ote duten, edo itxasoak berak bidali ote dituen inor arrima ez dakion. Eta betikoa dirudi itxasoak. Dirudi. Bada eta bada edo bada eta ez da. Egiaren kolorean engainua igual. Hortze mugan, itxasoak eta zeruak batera urdintzen dira. Hortze mugan, algarak zeruetan olatuen dantzan. Olatua. Badatorrela igarri ezkero, badator esan arazten dizu. Bere baitan hartu eta araño eramaten bazaitu, badakizu paradisua zerbait. Eta gero, itxaso kontra bat behar du arkere izateko. Hortze mugan algarak zeruetan olatuen dantzan, lurmuturretik begira, olatuei, bale urdinei, kaio beltzei, eguzki gorriei zain, ara iristeko olatueran. Garaia da, adiskidetzeko, naizena eta ni. Errekasto guztietako urak deitu, eta ekarri ona ibaira. Itxasoetan lagatako aingurak bildu, eta batu hemen portuan. Garaia da, naizena eta ni, itzordu batean bateratzeko, urazaletan itxaso barrenak arnastu, eta biatu erraz, bilinbalaukan ahastuz, olatuetan, naizena eta ni. Garena garela, garaia da geratzeko, garena garenarekin. Azken egunetako atarian, naizena eta ni, garen garena. Garen garena, ez izatea onartzeko puntuan garaitzen dena. Iruditzen zait, iruditu, benetakoa denaren isla sentitu, ispiluan ikusten dena, jakin barik ere zerbait zelan den igarri bezala. Iruditzen zait, nire inguruan dena bizi dela alaxe tokatu delako, kontzientzia barik utzal, pentsatu barik zer, nola, zertarako, egon egoteagatik, denbora betetzeagatik, eta beti beste zerbait ederragoaren zain iruditzen zait. Iruditzen zait, hemendik joan direnek gu barik bizitzen ikasi dutela, eta guk ez, haiek barik. Ez direla gure zain egongo inon, gu haien bila abiatzegatik. Iruditzen zait. Iruditzen zait, galdera larregi egitea, zulo beltzetara salto egitea dela,
guztiak ez duela erantzun baten beharra. Edo alderantzizko bidea dela egokiagoa. Erantzunetatik, badirenetatik iritsi, inporta duten galderetara. Iruditzen zait. Eta batzuetan, iruditu arren, gutariko bakoitza ez dela igartzen izadiaren edertasun izugarrian, gehienetan iruditzen zait, garen guztiei esker betetzen dela izatez, bakoitzaren leku ordezka ezina, iruditzen zait. Batera agurtuko dugu gaur ilunertza eskutik hartuta. Egun senti guztiak igarriko ditugu gure horretan esnatzen garenean. Eta batera leioan goizizarra izendatuko dugu helmuga edo aterpe. Batera, pauso berean joatea bi eta hori barruetan igartzea, distantziak distantzia. Eta batera, abiatu egingo gara, maleta barik, odeirik odei, berriz ilundu arte. Batera. Ezertarako etzirelakoan, koadernotik borratu zenituen berbak entzun ditut, abesti batean. Agian, bihar, barkatu, balitz, bai, han, itsasoa, libre, goazen. Idatzitzazu ametsok berriz, izan daitezen, itsasargi. Itsasargia, keinutxo bat ariman jarraitzeko bizitzen. Eta nire larruan nago. Eta ura nire larruan zagon. Mundua zagon larrupean. Eta batzutan mudatu nahi geninake larrua.
sugeak bezala egiteagatik, mudatzeagatik, eta arrastaka ibiltzen gaitun, larrua nola urratu, bidea nola erratu, nire larruan nagon, eta hire larruan nagon, eta haren larruan nagon, mundua zagon gure larrupean. Eta beste batzuetan, mudatu behar dinagu larrua, sugeak bezala izateko. Nik, ik, hark eta munduak gura dinagu eta larrupe bera. Larruak biltzen duen haragi egina. Lamia urdinez jantzia, 209. gelan. Ibaietan ez, baino ibai buruetan eta iturrietan bizi dira lamiak. Eta badakite murgil egin, eta arnasaldi luze batean mendiazpiko kobetan ere bere bizitokia aurkitzen. Naiz guri iruditu, zubipean ikusten ditugunean bakarrik bizi direla, belaunetik bera bakarrik sartzen garelako ibaietara. Lo eta amets, esnai eta amets, baterako eta besterako gaude. Kamixoitik zeruaren urdinera, batetik bestera. Eta egia, erdiat ere badira lamiak, mundu guztietakoa direlako eta egan egiten dakitelako eta iturburuetaraino murgil egiten dakitelako eta lurrean oinez badakitelako. Eta guri, iruditzen ez zaigu ba, lurrean ez daitezkeela bizi, ametsetan ere bere aztarna ezagutzen ez dakigulako. Eta tropiko irla batean jaiotzera agian, baleekin egingo nukeen amets, itsaso eta ozeanoetako ur handietan murgil egiten dakien zetazeo handiren batekin. Ohe ondo honetan, lehioz bestaldeko mendiei negarrak urlats egiten direlako edo, iturburu bila doan amurraia izan naiz, osinbideetako lamiekin egiten dut nik amets. Malko bi irristatzen diren bitartean masailean behera. Ferekatu nahi indunake, laztandu, estutu, askatu, eta barrurago akaso gozatu, maitatu, esnatu. Zer zagon larrupean, uki ez daitekeena? Zerk egiten gaitin horren unkibera? Fereka nahi indunake laztana, fereka baninduken kutxuna. Esadazu matxen auzula itxaso kontra honetan. Haizeak fereka ala, itxaso usai arnastu ala, olatuekin batera. Esadazu matxen auzula. Esadazu guran auzula hortozik ondarretan, biluzik aparretan, musuka ertzu guztietan. Esadazu guran auzula. Esadazu lastana eta amorosa eta zurrukutxuna eta horrelakoak. Masailetara lotsa ekarrarazten duten berba gutiziak, eta suaren garraz barrua berotzen dutenak. Esazkidazu gozoi kara eragin eta gorputza kurubilkarazten duten berbak. Esadazu banakizula, igartzen nauzula, hatz puntetan begiratzen zaitudan bakoitzean, eta etoz behingoz bihotza har zaitzadan, etoz amore joan nakizun.
transcendentalak, sorguneak, ekaitza udaminean, egun senti amestua, oasia, etsipenaren eremu gorriak. Parentesi bat, geratu behar bata, adierazgarria. Egurrezko banku berde bat zementuan, harrizko zubia altzairuzko hirian, edo kafesne bat, eta aurrera. Aurrera. Aurrera da norabait gelditu ostean. Itsasontzietan brankak egiten duena, batzuetan erraz, hurrengoan apurtu zolatuak. Parentesi bat, idazteko kuadernoan, ostogorri bat pegatzen geratzea da, eta liburu barruko santuak ikusten denbora ematea, edo patxo bat eta aurrera. Parentesi bat, oasia da, eremu idorrean, arnasa sakona, basokada batur edo zigarro bat eta aurrera. Parentesia denbora zatia da, eta lekutxo bat egitea, 50 seinale autopistan, edo gaueko loa eta aurrera. Parentesia apropos zabaldu, baina itxi beharreko tartea da. Eta aurrera, beti aurrera. Paperak eta paperak, horrite gorrista negu aurretxoan, xuabe, etenigabe maluta epelak, esanez bete eta hasieran horri batzuk. Hasiera, izateko aigarriz, desio den denbora. Izan zitekeen amets tonto bat, baina bizitza zen aldrebes jarria, edo kuaderno bat, eta igual ezain aldrebesa, bete eta hasieran, utxik akaberan. Nire lagunak, nire parekoak, nirekin batera dabilenak, nire pausoan datorrenak, bideak batera egingo ditugula diost, en nauela eskutik askatuko. Eta haren eskutik egia, harinago nabil ertzetan be, eta haren begietatik zubia ikusten da amildegiaren lekuan, eta bizia itsaso kontran. Zubia, bukaera hasiera bilakatzen duen hortzadarra, edo erortzen bada ere, berriz eraiki daitekeen aukera. Presaka datoz lainoak beltz. Beltz, bizitzaren alde ilunena, maite duzunaren minak, zure bihotzean hartzen duen kolorea. Presaka datoz lainoak beltz, eta itsasoa aztoratuta, oldartu bailitzaio barrena beltz, hortzimugetan olatuak zeruaren kontra beltz, ondartzan, emazte bat ernega, bere marinelaren zain, beltz. Sinistu gura ez, norbera be hiltzeko dela, ez zin onartu ba, norbera hiltzeko zela hemen, eta galerna gorria,
galerna, berandu, poliki errebeharrean, sagar gordina ezerezten duen su handi goberna ezina. Norberaren ordua iristen denean, orduan beldur bat. Ze beldur, igual, hemen geratzen diren matxiei sufriarazi behararena. Bizitzeko beldurra hemendik aurrera. Ez delako berdin dena. Ez delako berdin sagar gordina ala sagar errea. Sagar berdea edo sagar gorria. Ospitalera joan ohi gara, ez hiltzera. Itxaso kontretara bizitzera. Itxasokoa zen marina batek ez zuen hil nahi. Nahi zuen ez izan. Nik ez dut ez hil nahi. Nik nahi dut izan. Ez dut hil nahi ez. Hil. Ez dakit. Ez dut hil nahi. Beldurtu egingo naiz, hiltzeko ordurako. Ez dut hil nahiko, tokatzen zaidanean. Igual, itxaso denak bat dira. Eta itxaso kontrak eta izakia bat milioika aldaeratan. Eguzkia bakarra da, dakigun eguzki sisteman. Eta euria, eta hotza, eta beroa, bat. Bat. Berezi ezina den nortasuna. Ura, errekastoak, ibaiak, itxaso, ur. Igual bizitza heriotza da. Edo heriotzarik ez da sortuz bizigaren ontzat. Igual bizitzea arrastoa ustea da, atzetik datozen entzat, eta itxaso kontrak deskubritzea. Edo itxaso guztia bizitzea da, izateko modurik beteena. Itxaso denak bat izanik ere, 11 itxaso kontretan. Eta baina ez da berdin dena. Dena, 11. Dena osatzeko, denak behar du ez berdin. Ez da berdin dena. Ez da berdin itxaso kontra bat sentitzea, ala itxaso baten kontra oldartzea, itxaso kontretan. Ez da ez berdin sagar gordina ala sagar errea. Bat izanik ere, ez delako berdin dena. Eta zer, akaberaren hasiera bada ere, bitxilore bat. Dena da akaberaren hasiera. Sortu orduko naiz akabera. Eta eguzkia ere neu naiz? Neu, airea izotz bideetan. Eguzkia naiz guzti argitzeko gai. Eta guzti hori erretzeko kapaz neu. Eta hala eta guztiz ere, izoztuko litzateke bihotz gori hau zugabe, hasieran.
denbora loditu bezala egiten zaizu. Ematen du eztarrian behera egin nahi duela. Arnasa badabil eta pentsatzen duzu. Urak ez du asko beharko, listuak ez du asko beharko. Baina zainen bat ez du hartu du nonbait denborak buruan. Leiho irikiarren ez da haizerik sartzen, ospitale hauetan. Makinariak zelatan dagoela ematen du, eta edozein zirrikitu behar duela haizearena barne gelara sartzeko. Eta gogorarazten digu gu bakarri gaudela hemen, orain, geldi, egonean, zai. Ezari emanak galdu egiten ditugu. Ustegabean gainera, behin betiko. Orduan gero alferrik da, ez dakiz zeren eta noren izenean arituta ere, saiatzea, ezindua, berriz eskuratzen. Eta labana sartu arren, odolik aterako etziotela zekien ark bezain argi ikasten da. Halako batean eta betirako, ezari emana betiko galtzen dela. Eta betiko galtzen deneinean ez dela alferri galdua. Alferri galdua izatera aukera bakarri dela. Okasioa, geroa ekarriko zuen giroa, kairos. Nire bildurra da zuria. Eta ez elurrezko, ez esnezko, ez uinen apar edo arrautzaren zuringo irabiatua. Nire bildurra da sabai zuria eta begia jaitsi eta lau horma zuri, zirrikitu gabe. Eta nire mina ito eta irten ezina. Esaten duten bezala egin nahi nuke. Ekarri eskuen artera eta maneatu eta erabili. Baina saiatu orduko, orain arte, besoetako zainak gogortzen zaizkit. Eta besoak erori eta zurruntzen naiz. Eta ezin ditut begiak itxi.
ekarritakoak oparitu dizkiazu. Begietara begiratzen dizut. Eta isiltasuna urtuz, malko batek irten du begi hartzetik. Antartikan. Antartikan ezei dago lurreko flora eta faunarik. Itsasoan eta itsasotik bizi diren animaliak salbu. Fokak eta pinguino eta horrelako. Antartikan ezei da inor. Argazkia egin edota argazkiari begiratzen ez diona salbu eta ark ez du zuritasuna baino ikusiko. Zeru eta itsasoaren urdinen artean, atera ezin da laukiaren mugatik. Eta ez da izotza baino entzungo zeruaren azpian. Hala bai? Izan ere, bankise iraunkorren eta urazaleko plataformen azpitik, Uedel eta Ross itsasoetatik, itsasertzeko ura mendebaldera mugitu egiten baita. Kontinente barruko ekialdeko haizeak bultzatuta. Baina nola izango ote genuke honen berri? Izoztutako mendi haien azpitik, lamiek ere egin ez balute geure arteko bidea. Nola, malkoek ere bere bidea asmatuko ez balute, zartatutako bihotzetatik begietara. Ez ziren txori guztiak guretik joan aurreko udazkenean. Batzuk gure itsaso kontrako atarian geratu ziren. Geratu, hoixe, utzi etortzen neguari. Batzuk gure itsaso kontrako atarian geratu ziren. Eta antxe eman dute negua, lurra urratuz, belarra mokokatuz, elurrari ieska, egurrazpitan babestuz gorputzotzak. Zozobeltza da bat, eta beste bat bentzat txantxangorria, eta lotsabarik hurbiltzen zaizkit atariko eskaileretara, lumaje beltz eta papar gorridun txoriak. Ez dira txori guztiak gure ondoetatik joaten, aro epelak amaierara iristen direnerako. Iritsi naizenerako, osto gorriz betea da ataria, nire zain. Adi, ze iritsiko. Iritsi naizenerako, atarian bildu zaizkit, haizeak bultzatuta, udako osto berdeak gorri. Arbolak begira dauzkat hotz, non egontzara? Eta atariko osto artean eseri naiz, entzuten. Dena ustuta gero, barrua topaliteke, betetzeko. Itsaso kontra baten bilen, bale urdinarekin, olatuei esana nien, laguntzeko araxe. Bide guztiak eta gero, itsaso kontra bat geratzeko. Orain badakit, itsasotik datorrenak lurra maite duela itsaso kontran. Eta lurretik datorrenak itsasoa duela amets itsaso kontran. Badakit orain, itsaso kontran bizi direla lurrean diren itsaso guztiak eta itsasoko lurdenak. Badakit, itsaso kontran barrua topatzen da eta itsaso kontra bat barruetan. Barrua, itsaso kontra garena.
gutxi pasadun. Eta hau ja beste leku badun. Eta hau beste kuaderno bat. Eta hau beste hizkuntza bat. Eta idazten duen eskua senari men egiten diona. Eta bere gorputza eskura duena. Eta gorputzari bide egiten ikasia. Oso denbora gutxi pasadun. Eta hau jada ez dun egoera berri bat. Hau dagoeneko badun bizi hitz bat. Hitz bizi bat. Eta hau jada badun beti izango den zerbait. Aldatuko dena eta eraldatuko gaituena. Osagabe jaio eta osatzen asmatuko duena. Hasi eta asekeran asmatuko gaituena. Aztamuka. Oraintxe arestian bi ginenak, binaka gaitun jada. Oso denbora gutxi pasadun edo denbora pausatu egin duen gugan. Eta gero zera, atzo, hizketan, lagunekin, iraganari eta geroari buruz aritu ostean, belauntzako errotaurrean jakin ginen azagon. Zoriona galdu ezkero, edo behin zorionik gabe pasatzen ikasi ezkero, ez dun bat zori gabe, hori dun egia. Ibaiak batzuetan zaraman ur gutxi, eta bestetan asko. Eta bazterreko zuaitzek berdin laguntzen zioten, lasterka bezala geldo doan urari. Baina gero zera, mendietan elurrak ibaiak astera daramatzanean, eta mendietan elurrak haizea ostera dakarrenean, eta zoriona arnasarazten duenean, bazakinagu zierto, zein zori gabe izan gaitun. Zein gabeziak habitatu duen gure sabel gogortua. Arnasak zein bide gutxi egin duen estarrian behera. Bazakinagu zierto, ezkinela zori gabe, ezkinelako. Bazakinagu zierto, ezkarela zoriontsu izango, izaten berriz asmatu arte. Arnasa naiz. Arnasa naiz librea. Hemen eta orain. Esentzia, kresala. Hemen eta orain. Badakit nondik natorren. Badakit nor naizen. Badakit zer eta nola. Badakit zergatik. Badakit norekin, badakit norengan, badakit nora. Bizitza, soseguz, alabearrez, nireekin, zugan eta izarretaraino. Eta ez dut besterik ezer jakin nahi. Ixo, lokanta bat ama batentzat. Barru-barrura sartzeaiz, isiltasun zurubietan barrena. Hotz egiten din neguan, eta eguzkiak argi hotza ematen din. Pikotxetan jartzeaiz, kurubilkatzeaiz. Ez dina deituko, ez dina totxik aterako. Eizan lo, ago, adi, adi. Ume gureak, gure sabelean ernaldu eta itxatsi zinetenak. Gure baitatik sortu eta emakume egin gintuzuenak. Arrezazue arnasa, eman ziguten atxa. Egunarekin argia eta gauarekin atsedena, hitzetan bizitza eta isiltasunean hazia. Ez gaitzazue utzi barnegabe. Ez gaitzazue uka inoren aurka. Aska gaitzazue betiko eriotzatik. Gure haragia ernalduz, gure izana itzarriz ondorengoengan. Menderik mende hemen, denborarik denbora, kemen.
Airea naiz ni, hemen eta inongoa. Denean inonez bezala, eta guztiak ukitzen hau alabeharrez. Eta uretan atseden hartzen dut. Urazaletan bare, aintziran, errekan edo itsasoan. Han umiltzen da nire egonezina. Igual, enauelako barruetan hartzen urak, ito enadin, ito ez dezadan. Baina haine, ikusezin, etereo, bete, libre, izanik ere, airea besterik naiz. Eta bakarrik ezerrez. Bakarrik, leku barik. Berdin egin dezagun kontu, 2x2 galdetzeko premiarik ez duzula sentitzen. Edota Frantziako hiriburuaz aritzekoa. Ez dezu esaten eta ez dakizulako, badakizulako baino. Berdin, porru patata zer den galdetzen badiazu, eluke ondo emango, edo emango luke ez hitz egiteko gogoa duzula, hitz egitekoa baino gehiago. Emango luke beste norabaiteko edo norabaitera nahi zenukeela. Berdin nik ere ez du sentitzen nor naizen, edo nora izen, edo nor zaren, esateko eta erantzuteko premiarik. Denetan neu banintz bezala, edo denetan izan ezin banintz bezala neu bakarrik. Azken poema hau, azkena, atzera ezina. Azken poema hau, ez da azken poema. Igual, idatzi ezineko poema hura da, beti hurrengorako uzten den poema huraxe. Igual lehena da, esan ezinka isiltasuna maite duena, eta esandako berba guztien osteetan babestuta, eroso bizi den benetako poema bakarra. Balizko poemarik ederrena, bere izateko irrikan, gaur ere idatzi bari geratuko dena senaren seinale. Esentzia da igual, idatzi ezin diren poema guztiena, edo nire esentzia. Eta eternal egiten hau poema honek, nirekin batera izateko izanik, esateke utzita, nigan bakarrik bizi, eta biziko delako beti. Eta orain, badakit zoriontasunaz bakarrik idazten dugula arrezkerokoan. Eta badakit 2x2 zer den. Eta badakit ezberdina dela hile motzaz ala hile luzeaz iturri azpian jarri eta hilea garbitzea, hilea bustiutxarekin ala sakatxak askatuz garbitzea. Eta hilea apaindegian zintzurra okertzeko beldurrez, ala buruz bera garbitzea burua, eta negar ezkutuan egin, ala jaioberriaren inozentziarekin negar egitea. Eta orain, 2x2 nolabaiteko jakintza dela dakidan arren, hala ere, orain, badakit, ondo dakit, bion artean, edozein gauza idazten dugula, zoriontasuna dakigulako idazten dugula. Eta idazten dugula zoriontasuna, edo itsaso kontra bat.